Ikusi ditugu dagoeneko inprimagailuen ezaugarriak, inprimatzeko moduak eta abar. Orain laburpen gizara inprimatzeko orduan emaitzarik onenak lortzeko giltzarri batzuk aipatuko ditugu. Badakigu, irudi baten kalitatea azbeteko puntutan neurtzen dela. Irudi ona lortzeko gutxienez azbeteko da berrogei puntu izan behar ditu. Formatua garrantzitsua da. Inprimatzeko formaturik onena TIF da. Irudiak kalitate honekoa izan behar du. Zikin unerik gabekoa, hautsik gabekoa. Zuzenketak egiteko irudiak lantzeko programa erabiliko dugu. Inprimagailuak gutxienez lau koloreak izan behar ditu. Ziana, magenta, Orilla eta beltza eta bereizmen handia ere bai Inprimatzeko kalitate maila doitu egin behar da erabiliko dugun paperari egokitzeko. Hau da, ez dugu beti hobezin kalitatea erabili behar irudi bat inprimatzeko. Gainera, imprimagailu fabrikatzaileek paper arruntak argazki paperak baino tinta gehiago gastatzen duela esaten dute. Esan dugu lehenago ere, irudiak garbi garbiak egon behar dutela. Irudiak kopiatzeko papera daukagun inprimagailuaren arabera erostea. Fabrikatzaileek areago doaz eta emaitzarik onenak inprimagailuaren tzat bereziki aholkatutako tinta eta paperak erabiliz lortzen direla esaten dute. Arrigarria iruditzen bazaizu ere ala da. Ez da presarik izan behar. Inprimagailuak ateratako kopiak lehortu egin behar dira. Beraz, kopiak bata bestearen atzetik ateratzen baditugu. Makinaren erretilutik kentzea komeni da. Ateratzen ari den horriak, orbanik eragin erretiluan dagoen irudiaren gainean.